onak dira. Majoak. Zuka bizitik Twittera entratzen gara. Zarete bikotea? Ez. Bueno, bai. Zer maiz dira. Itxete, Orduan zuek izan bikotea. Ez. Eta zuek izan Instagramen dagoela. Nago. Ordua, baimena, ez da dazu zera dugu, pentsatzen nuen ze egokoa nuen. Ba, nire aurpegia geratzen dilako, eta niz ez du nahi hori Baina hori nire kontua, no? Baina Instagrama daukazu publikoan. Baina nire kontua. Eta nire aurpegia da. Hau garraitu behar da gutxo egiten, Eta beste gurekoa bai. Orain da, jadatzen klasetik, negoen, zigortuta. Nicole, kontuz. Ai, zio elurra. Ah! No, Nicole, ez mesedez, nora zoaz. Goaz hitz egitera, Nicole. Zan dizugu, hilabetez. Bai, hori egia da. Hitz egin behar dugu, Eta dakizu zerratik izan da, ez da? Ez! Alga iradi, baina. Nik zuk izango banu, kenduko nuke izkroz. Kenduko dut. Oso ondo. Barkatu. Kontrolatuko zara gehiago? Bai. Oso ondo.